Gure esplikatu zuet faraoi. Tutankamon kristaurotik 1156 jaio da kristaurotik izan. Egiptoko faraoi bat izan. 19. diagnostikutaz zen bere regalditzek 9 urte izan dira. Bere jau izan 1425 topauak. Historiako aurkekuntzarik eta garrantzitsuen izan da. Keops. Khufu antzineko egiptoreaz da Keops grezieraz. Egiptoko laugarren diagnostikoan bigarren faraoi izan zen. Antzineko imperioaren garaitzen. Kristaurotik 2569 Kristaurotik 2556 Egiptoko antzineko imperioaren garaitzen. Bere regalitateak ez zehatzak, baina kristaurotik 2514 hasita kristaurotik 2486 amaitxo. Zaten da Jurgen Bot Breaksten arabera. Krefene semita Keotzen bilo izan. Bere oinordeko semi Sekfrexan. Kefren Egiptoko laugarren diagnostikun laugarren faraoi zen. Da bere regaldiek kristaurotik 2554 hasita kristaurotik 2527 amaitxo zen. Jurgen Bot Breaksten arabera. Ebidoseko errege zerrendak Krafaixen emotetzie, da Saharako errege zerrendak Kaufra. Turineko errege kanonak bere regalt 20 urteko da dezaten dau, da Menetonek 66 urteko. Deier Egiptoko lehenengo diagnostikun hirugarren faraoi zen. Kristaurotik 2974tik kristaurotik 2927 arte gobernatuan. Jurgen Bot Breakstenen arabera. Zientifiko batzun arabera 31 urteko erregaldi zeukiban. Beste batzun arabera 29ko eta beste batzun arabera 50 urteko. Zizto Jul Afrikanok esaten da Deierren emazti Merina izala. Hau Egiptoko piramide bat da. Sakarako piramide eskalonatua. Da, leheneko piramideen zakan forma horregaz. Sakaran dago. Hau piramide bateko estatu, faraoenak, Tutankamonen hilobi zen. Hau normal da lehenengoko faraoi zen, da hipopotamo batek aurretik erunden zen. Da beste piramide bat. Hau da esfingi. Sei? Galderari. Zezen zu hipopotamuna, erunen bala hipopotamuna. Hau faro hipopotamo batek aurretik erunden zen. Zelan? Zapaldu ibara. Hipopotamo batek aurretik erunden, zapaldu bat. Zapaldu enkia zorero jauzi. Esan da jarrutu. Ja, bera hipopotamuna. Jaroi ordu zelan ingosan da. A ber, hipopotamo bat, aritz arabe dire. Hipopotamo bat da faraoie. Din. Lanetik pasako ondo zapaldu iban. Baina, barrun esan egongo faroi pertsonie. Bai, faraoi pertsoni hola. Gauren hipopotamo. Da tun, zapaldu. Faraoia Egiptoko erregiak, faraoia. Orduz, erregia zapaldu iban. Ja, baina, berak apun esan egon. Esfingi zapaldu babon nindu izoinuko. A ber, bizirik egon zirean malen, piramidetik kanpora bizi zirean erregiak. Bai malen. Pertsona normalak malen, gauren modu. Piramidin bekueken nintzien etxik eta itxeko da goiku itxintzien. Piramideari harri batzuk faltajakoz, beko harrizia faltajakoz. Da, goizen geisha dauko son. Piramidi puntan daukoz harri gehiago, etxik eitzeko erabili bezalako. Zele lixua zan.
Hori zaila eskina dutxe. Esfingi. Bodakia. Piramidik eta estatuak ze pintxabien piramidikan. Hori hauen piramide zela jakitzeko edo.